μόρουε, βάρδια. Να πάρουν ρέκε τίγη τα φραγκό, θα βάρεις τα εγούτη σου στα θέλη. Βουλτα δανείε, εσείαν βουλτα δανείε, μιλίτερα, τα κοάσου γεννάστε. Σαν YouTube, για, εγώ. Βέραν χενέρα, μπορούμε στη μέρα, εσπλόι τη μέρα, κούντε. Μάι, μόνο νύρω τότε σαν τσενέ. Μιλίω κάση τίγουε. Καβαλιέρισα να ζει και καβαλιέρισα να μάγκιου. Σε γιούρτε. Σολδάου. Σε. Άμα σε γιούρτε φρέντιέν, δεν πέστε εδώ πέρα, κουάρτεριέν, θα καλά δεν άρεσε. Μαδρίς. Μπα. Δεδέρα τη μίλια, πέσω ούτρο στα τεβέν, καλά να. Μπα. Ζήσει, μπόστε νιγούρε ούτρο στα τεβέν, αντράσκου. Που σε είναι βαρέβα. Σε είναι βαρέβα. Τα σε μαργαρίνα συγγενσού. Δεν λέει κουτός. Εμένε τραβήγω να σου το α. Του ρέγκουβε, φορέντε έγνω κουτσά. Αβάει. Βα, πέλης. Ραβίτσα. Γερο ρέγκουβε. Ρέγκουβε σαν Πιλίπε. Α σαν 45 κουβε. Δε ρέγκου σαν Αρέβιε Κάρμεν. Αβίσεν, Βέρτιγο. Εγίσινο σαν Ραβίτσα μάγε. Δα όνιν πίσιγα ήρου. Νέου, σάρνα, λούρδες γουλιόρεν, τα χώς πάει βάρεν. Ρε, πήγε τώρα σε να σε κυρίε, τα. Κεράμα να έωσαν κουρί σάρα και τα πήγα κουλά και τα άτσο σαν δεν κυρίσιο, μα. Αν έψαιναν και πρέγουν και τα τώρα στο μωρό που κυρίσουν Αντώνιος, να. Αντώνιο Τιλιάρη, στις μια σάβο, τα. Κύριε, είχα, δουλειά, έτσι σαν να μας ερωτήν λίγο, ε. Μπα, Kita mahu kata bahawa kita asyik ini kunci macam mana? Yes. Negosi ni, negosi ni agak sama tu tu kos cuma, bukan asyik ni guna orang bertanya orang Yesus ni yang bersih sama mereka. Baik. Lagi guna yang bersih kan? Istai Yesus habis itu apa? No pastak itu. Aye, motor itu kos tak isi apa? Tadi sekolah tu sana. Istai habis itu apa? Gas tenaga isi sama cerita isi nama. Tangan tercara ni kos awak guna kunci ni jenis mana? Tak nak lepun lagi ber, emen lepun esan lagi nasi ber, emen tak nak ikhwan asstuk biar, asstuk sejendu. Geru eh, anggawa eh, Antonio Narrevi eh, Yesus lah. Baik. Negun ni sini, Februarun, April ni skup musa na, muncurah kau tak turu, tratan di satu tu sematas. Hari tu skup musa na buta, dah. Ina na buat, egin na buat, musa lepura. Da, Jesús, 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 y sin yo, se sea mi señor. Bueno, sánse, quiero que sea un unzin bacarrez, una bota. Y una bancarría, alza vecina por ahí. Bastante luce basan, da pasía, sánse. Una voz solo para tener un sillón. Bueno, ni que, ah, una voz en el carrete, hasta tú vale, o vais, sánse. Baina, vuestra, ah, ni, no, ya, alza, chacumbe, sánse. Prepara o enastuo, na o tabela regra. Aí que eu repeti ele por cima da. Colin banha. Acho que já não está. Acho que trilhão de cheio lá com. Nem caso um não vinha na trilhão de cheio. Gosto de dar a alça vizinha da. Era um vizinha da. Trincheira que tá. Marques que chás pisa moeda, certo? Vai. Nem que leitum, iliaria, gabone um batente. Vai. 36 dias. Vai. Da. E torcem. Μαρκίνικο συνδικάτου, ε, σε έρχεται τσενάει, σε έρχεται τάνα αλακού. Ετόρισε, να, ο κόλλησε να είδησε μαρκέτα, λίτσικο. Αλλά μην έχω εμπία για τα ρίτσε. Τα ήλια ρε και σε ούστε, ναι, κοσί μάλιστα, να εγκάρεγα όλα τα όνορα και έγκον εγκάρεγα όσα, κοσί μάλι. Κουσί έγιες κοσί μάλι, έτσι, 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 Kutsuarre emet ibieti galti tersuen sakue ondarraketa. Da, nik handi partidiko joala, handi poximieta honak, da, idesi giltiako zeatorea data, hata, mata, mata, repenistela eta. Eta horzen beste gizona altu bat, niru bat, eta horzen. Kele pasetza, kele pasetza. Pues dize, kele han matal, kele han markado, para matal los güiles, que dize que va a trabajar, zei que trabajar aquí. Kusen da iban makina zoza, fritzen zoza kusen da. Egin tuko santimia behar lan makina zuzten. Depresenta bentzen handa, horre izten, idixentzako pentsue,
eta ateko da, bertan biarren jigo. Iri zekerun. Iri. Iri zekerun, Santimia be. Bai. Santimia be, nene, puiztu neunaren neski bai, hartzako maluza. Bai. Luis Etxebarria. Ba, zazta zuna. Santi bera ez da giz. Hasi gozago, zuen martien ingo izen. Bai. Laiu errenteru, laiu getxi bat hartzen azan. Bai, zuen martien ingo izan. Bai, eurek, eurek daukian. Bai, bai, iso. Eta, horre, orduin, zu Santimia beraz barik Luisa segongo zinen, bai? Luisa, bai, bisek, bisek gozan han. Bai. Da bisek izten hori. Idizek, izeko nizkuro ino izerren. Baina, korta guzaren ja, idizek izan, ostiga izan man bon. Pasa tira poko, tuan hart, bata. Iliare gai, zen jena, neek, hau ez zu. Idizek izan izte izan da. Da bos behi gozan, idizek izaz bila usia. Hunitzen, hoxe mai ondo sozuna, trintxera ginen ibiltzen zen, jan. Antxik, zintza fumetan be, da bertan itxi be, nike, hau, zut, pahamintuan barrik izan nike, diruzun izan, diruzun izan, bai, diruzun izan, zen ingutzen. Bai, hori idizien rakama horien, zin zintzen ime, sakontan izan zen, sakontan egon horien, inkarra goi be, da, inginieru zingo zan bestia, azkeneko papera egon, limustuna, bai, txabolak eta. Bai. Arek ametraia hori txatzi egitzi genien. Bai, bai, bai. Markezko espetxian azbizi mentxe da, txurran beko bat zuen. Txurran. Zuen zakontak etxian beko partin txurran be. Baserri xe, bai, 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 bai. Hoxet ez autun jo nik gara hoxeta. Nik? Bai. Ba, nik bilin egin gertel guek. Itxurtak guek kandido, hau duzarrak eta gai da. Bai. Jesus, itxurtak guek danak xe. Hortik ikon goben. Izuetitik. Bai, ikon goben, albitzu xe, kutsu barra. Nik handi partitzen eban, Markitza. Markitza desatu nahole gure, idizekin. Hor behin ez dakit. Hor zera zibili? Hor behin nintzen, hile bili. Nik goxen, hile nintzen. Horre ez eri, eh? Asi, horre, makarta patik, goxen da, Markitzen da. Horta, hor txeko usta. Ba, pikitxo jaz da, atxurra gein. Uxe, horra uxe benetan. Te. Da, Albazane, gizien jeskuta behen digentxe. Egoan egon da, egustok bago guen. Laitxun gatu zane, gero, hemen egin behen, kalamuatik, hori egin behen, trabakotik, da emetik, trabakotik, hori egin horti ziar, korta hori egin behen. Da, hau dana gero, itxuzo kontra hartu behen, jenoen, dana erretina bizin hor ziar. Atzara, hor bilbo parte zorzu ziar. Pistrane, igun nebe humeko nara soldau, atrapa bat duzu. Bai, bai, kartu bat duzu, bai, hoxe. Sami hildik, guke, Markitzen da, biaren gai bizala. Sami hildik, jaurtik kainuna zuen Markitzka txai, da bese, lehen gotma kontan dauna, bese, anki jakurtu, tiruek. Bai. Da, abe, nire bakatu nara, izu bitxak, narren, izi bera, bese bera. Bai, Eturren naba, mola ez da izan, orte izartu zala, ez da izan, ez da izan, bat turlatu ez, izate zio zan. Ba, gabontan da, badala negun ninge, eh? Ah, badala da guri. Hoxe, ez da zan zine morroi na. Hoxe, nien morra guztu lan zen. Bai, eh? Ba, laikun jande dan ondo jizan da. Tratu hon ardun. Ba, eta, usa bakarda eurat ema ba, neri humotu usten da, gizan ona eta bier genien. Bier genien bai gero, baina. Bierra hori nor da nende, eta azke bier, bierra. Eskoli, ni eskola gumentzen, ni behaz dute azte gizienzke. Nige, haitik bizten nio nion doite, zebe je trabatiko izbada. Hemen eskoli batun da. Telengo maizti joan eta izen zan, muntxuarta ditur zan zan. Mediko bat askontzun dugun zan, gaurango feliz zan zan da. Bederatzi urte egin nuen joan nik itxin duzen da. Eskola jen, gero, gero torzen erdera zeki, gero, azken nio pinin zuen, Ez ez du modugu, eh? Euskira zatrapet naunai hasin gehote, hasin txailutike. Ez ez lan. Da barotxak, eh? Trik eta trak entxe, hasin ez eluti arne txe. Bai, eh? Bai, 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 niki ukalamida arrep zaute. Niki ukalamida. No, no, niri, eh? Aten nahi uste, niri uste. Niki zema bier gumentzen, ni ordu mitxo gumentzen bakarri. Negu gumentzen, liari negu dugu zortzen da. Bai, bai, bai. Nirik izan zen, erakutsu gintzen, papera nik egin, papera erakutsu gintzen, ikusi benen da. Ba, nire biztu guen, motzen da ero,
Gidizitzako, pentsua emoteko, eh? Kapera mozuna, abertxata, gero, kaboio, astua zuen makinti pentsua gartzea. Gara, susma egiteko zu. Bat bakarri, hamen atxik etxia, erdi erzien sartu zen gaina zuen. Duzarri, duzarri. Zure parentik, nahi zaztan egin, mazazen. Simorku hil nazartago, despotzago ez. Ba, emaginatik espotu, emetik gernik abitartein. Bai, Samuelen, armar asko, edo, Markizko etxia, beko partitik, Jota, paso dute, behizik handi eburtzen, arabe, zain zego makala. Bai, bai, bai. Bitxorren mago, bai. Antxin bizitzen du, nego ezke, ez bai, bitxorren bai, trintxera egin. Ba, morro oso, edo? Bitxorren ma? Bai, zera, morro, bai, urtuntzen, eskonduzen. Guri, gero, gerri amaitu, gero, guri tabako motuzkoen, zein jarkala, nago ez. Bai. Motuzkoen. Oin izte duzen tagaukrasi, idea da botzen, idea da be. Ba, hori nipo. Beste bat dute zen, Horixe, zera, zigarro etxekue, ale boa. Da nige, duke nartzen, etxinik, gorda etxin dunana, dekarra etxin dunana. Da nire hori fabrikia, trenen fabrikia hona, kalana zen, tabako gizan noten, da ala tortezien, ia tabako bahan duen da, unzeia etxin. Da, no, zemat behar saltzen dutzen nuke, duke nint, tabako, ez, ez, pagau, pagau, jube. Dilu. Ba. Aitzen nahi, baina, eta karen zen egitxea, aitzen nahi, eko muzal izan, eta matza nazala, eta nana derreta, eko zen. Kehile, izan jo, irunuan, irunuan, hemen zer gernik atorzen zen nire. Muntxu herren buai, kaposatzen herren buai bat, horbora, bota behar. Baina bioiaz? Baina behizik inge, txalak inge, zera. Nahi figuratana ikuste zin hori. Bai. Ba, da gana guge, irugien trastin kargete, txatxizik, txatxizik ondoik, eta dana. Dana ikuste zin hori, zera. Bai. Dora gehiago, hori gernik egu bat mordiak natrapatu zin zera, robaztara, putu zin zera. Ni, burgoztik, kargeu trenien, kabalerizia. Un escuadrón de caballería, 120 caballos de pasado. ¿Se va a Gizón? Va a Cuchabana. Teruela. ¿Viste ese joven? Google, antes que descargaron el sueño, Villagón Artinguel de Omeñan, la guerra se artista, así que me están, avance tan, torre mucho, la... Azken ingresía en Monroyo son, la pollo, iru, de la guarda, en el resto de Artunzen, la guerra, Ezen zuko eze, ne eta temporali, edo eta temporali, eta erugala, zehuz marita. Otza ez da. Gero zen zuen, frente Aragona pasabitzen zen. Frente Aragona pasabitzen zen, da, Ebro bezkumeko partetik, pasabitzen zen, desemborka Ebro, den Tarragonan, errize Santa Barbara egon. Da gero handik, biltzen, Itxosegaleti, Benaroz, Benaroz, Zeri, Kastellona. Kastellon dik, onda, ondatik atzak bueltara, horre desemokala, atzatzak abait nendun batean. Zer, deskoidu, gero egetrituaz. Ikion, gu sartu horrela, atzetik etzuzunak ezte, ba ez da, lehenaz, regularetako, atakak guri, ordu mutxe egin, erretu ira dide, zirat. Zuen lagunek eitzuen atakia, zuen... Konfundidu, zintxuri, konfundidu. Edo gu sartu horre egin jarroa, kaspedo, zatozen herri baten kaspedo. Bai, bai. Haintxe sartu gintzen aurrera, beste gazetik ataka egin dugu eta ordu mutxe dukatzatzen. Niz kabailo gani bel bilurtu, zaldize bilu. Guk ega horre guen du mentagan duze, dutzeko. Ifan derezik guzi, gu ikusi biltzen, menditxetan da ikusi mitzen. Gero, azkenien Katalunia sartu gundu zen, Italian nuen tanke horugakin. Lau tanke horugak, harri esilizkera infanterzi segidu, eta kabailerzi bineo natzatik. Katalunia gehizena basa, frontera figira sartu. Frontera figira sartu, lehun denin, Kataluniaka frentia maitu zolaz ez guen. Nione Manresa, Tarrasa, Sabadeli, Guadala, Torre de Rion, dixo, bilar basa hondu zen. Frentia burtze benien, frentia burtza nien, konforazio mendixen puntean, Frente llega, atalen ahora se hizo, hacen da, y esto te señalió y, bombardeé de ven, de caño y de producción, o no mucho te salgancía. Ya, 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 ya. Da quiero esto te señalió y, chiquiche. Se te suena, chatos, se te suena, chiquiche,
Are lurra llevagatzen ziren. Zitxe, ametralla egin zuen, erretirean doizena danak. Ametralla dauka, bitan, lorrin, batzuk lige topotan zen gehu be. Baina, lehona da burra, eskazuk bez. Baina, gana raga dutxom zingen duen, eskazun, tira, bepe, eskazuz, bai, bai, bai. Duke gini, gugu ofizializan, aiala. Aztoko lan taiz ezan. Errexen, panfarro izan, baina frente nia. Lazen nik esatu zela ikon, izarrak eta kentu zain izan, pasak gabe darrak. Nik aurduan gabe persoan eman, unizte ikusten baina, egunako den proetan. Kamilu edaletan, harri pilu gotezin, harri pilu, harri pilu, kamilu garletako. Da, alako supuestu baten, ipinin nioen, ni, gabe pastako. Ordu mitxe atako eskuen, gogu sartu gintzen eskuenko partitik, redi sartu, ezkerreko partitik gorra segatu, arek atako eskuen atzetik. Baina, defensi izan, lehutanki horu horak eta, kabalezik edan eta, atake behiztu baina erudik atratxa zeuen, alde ben eurek. Duga, ondo batu zen. Bordun gabean, teninti egon, bombardeatuko etxekanto bat, eta ni harri piluan ostin eskut dut. Erloko egin nuen ez, orduan, eta erloko, eta izi ordu izan zen, gabein berandu zamak ezin gozan bintzen, berbaru, ios berbaru, mekagun, barriatuko zuzen zen, eta ditu nintzen, eta nintia, benne kamin berbaru atorla zara, fuego! Eta, bueno, geldi nigun, fuego, bakarri, zizi, eta. Hante gero txuan duzen dizetan, unien berbaru, ahi bat, jo. Humi datu zela, ez dut ala, unien berri bintzen dara eta. Etorgez zela, aplaudiendu, zozten. Ba, donde etorrez bian da. Preguntan zen, iaz nondi datu zon da. Una masia, zozten. Una masia. Eta bani masia, baserzi bat ez, baserzi zingoa segurua. Antxe pasau, lagaba dator zen. Etor zen, imagan, etor zen, eh. Lau edo bost zaharrak eta handazko kastiko migin, malaba maus bat torzin. Basezin barro eta egune zabaldeko zain, egune zabaldeko tenintiko zinu gine teninti izierratek dute. Kakage, praketan jondalako zota arduan. Bai, bai, usi, azken ara, bai, asko. Hora asko arbene santandarba, santoñaltanak. Hortxe, mordonti bat interesa italianuei. Bai, bai. Eta gero behar, gara, entregazen ima libro ditugu, eta perso hartu zuzio zen, eta besta behizenak hartu zuzio zen. Eta zuzio, bai. Ikagoen diz, ahin errexen, ahin zan errexen ikagoen diz, txatako lagoen ba, herri bezin. Herri zin, zin iz, izena bat, gautxa beste luzio, bizin, antxe, goeu pasago inan, artilezian ozorri, eta bombardi hune, indiben, dion iso barri hola. Pueblo de Ijar. Ijar. Ijarren. Ijar, Ijar, Ijar. Malas que serán ser Santorier. Marquis. Marquis que veis que caen nuestro es a mil dígame. Vale, vale, vale. No estaba ahí esto, se caen nuestro, no se han sin. No te lo digo, ¿no? No, fusil, ya fusil. Claro, ahora te va. Calamo a torre y arte va. Yo me mola, torre no rechazarte. Torre se cazó en frente. Frente a puto salien, orti cortauen. Orti cortauen da, hau y ven, copaulitxi. Gero guztiago edikezen dago, erretiradan, haizkuzu ba, laizkune, etorzien, da, pregunta unhorte hon, da, lonen gana egun atzin kortagan, azpigarri egon, da, fuzile, baiontak egizan ba, da, azpigarri bilion, zauzten, ez dago da baino, diskomisantzi, zau. Zer pregunte gara? Tegar bakan egon, bedarzik edu bilu, hanbe, zauzten ikusten, nion, ez dago lezan. Iri horroko zotezten, nire kabu, garran bora egizena kabu, haule, basko separatista esate uste nire. Ah, bitxu, bai hori zuen. Ez, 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 ez. Bizi, los baskos somos buenos, separatistas. Akin ze, bak pensa, akin ze, burgo saguntzen, ba, oine, bak pensa, ze urte ninkin hor da. Alkarana ze, hori bai, basko separatista. Bera kabu, separatu enan bombardeun, eta garrut joan da. Aile iben. Ba, ha, eta beste, Azelio mebiero bat, eta beste andaluz lepuak. Eta beste bombarde guk, nire lagunek esatu zen. Kizu hau egin, horrek izte jugurik, horrek izte jugurik, alde migo, alde migo. Maila zan hori erzoi,
olio hartan duzi hon, olio zarran duzi eta guk aldegen duna, ha? Eskutu dugun da, ba, izen bezera, gorosinak izen be, botaz txuni gira du laute. Hale baina, hongo izan da, nire kabu luze, asemioro abe luze, bizta andaluz babe luze, da teninti negarrez. Eta guela, letxe, teninti negarrez, da zez, ez ebe txipurta. Teninti hain, kabailu hain, onako zilegun iztara metraile gaportu. Da, ari kabailu apasar behin ezio, nahi tenintik amas holda huil behar. Da, teninti zer, non begizta brandi dailatzen negarrez. Da, hane, nire kagu separatistaz dozne ares igu. Hame kaza bortzi zen, doleko bali bat. Pitzu. Eta hori nire laune, egun esan ikan gergoru murza, ermuku guai bat. Eskaldun otu edo zen behar ontzen, da azken nion zen, eskuadroien, gerri amaitu zen nien, gerri amaitu zen nien, nengun ni zerin, provinzia zigu darren, manzanar esen amaitu zen garbile. Palo duximua zon zen, palo duximua, pasan nagoan. Iru bider pasan nagoan da, hain txe horien pasan nagoan, beste da antan kabailuan atzin. Zapatei berantzi bari segulo. Etzun be. De hae, oza, mila gizu, kinina gertzen duzu. De torte gaten, datadie, darrola giltzen diua, hona txe, hona txe gote entzu. Alako bat eramaitzea gatenin, izer desi urte urte. Ba, imina. Da, hain txe, gerri amaitzen gerri zen, Ebre goxin egin bizitzen, behien korti egin. Da bakarik azartan entzen duen, da. Gagin ba, kokosin kabailu gabeltu egin eta kagin atzain egin. Kabailu epentzun, da kagin egin. Aparzean egun ba, kabailuan atzakun da. Bani nion kabailua manti azpixen da. Gero nero manti ekapote eta loiken da. Eta horrela den andratxu egin. Zekile, kaya, zekile, zekile, zekile. Sai che dormire anche che no su sto credo su sto arriva e cavo so quando trasto pinzo non tu ia ngagne un sinda hai tieni sto la vita si non so sinda campo ne ranzi zapato da anche passano ne palo di su mi ruarno e askenago i due un in più uno ien la consegnero el Nicolas Arras e Biscara non e Monacusan area carica te dejate con te tanto la sonza davvero. Horrek handri horrek gizone izakuen, umi eguzan bitxik izak. Da, harek umetxik izak, da, zaharrak eguzan, da. Gizon gazte egin nahan ikusten. Da. Enitzen atrebitzen periuntetan, ze, prego egu preso eta ez noak nizel da. Kortan badiak kabailu garbitzen goz baten da, etorri gaten zuzten. Berak gizona da preso dugula, zosten da. Zeba, nondu zu bata, aki zerka eta. Zebio zu bata, zikustia, alba da bata. Lagutzen erba, lagundu guztara. Karzeri ezan, zan txalete larra, guzta hini burdina zarratu duta. Da, emetik eta esan guztu, ba, unia txiatzea tamaino, no? Distantzi honz zentinelea, rapuertan, bin, guardexea. Esanuntza bezin egin, ia pasan egin egin barro eta baiz pasatako. Esanuntza. Leontza eta esanuntzen ze, badakiako ze, abia konsulta da. No, esorzten. Da, handrik deskomisertu ez da izen, bentzen oan, ia bera ia pasetan izteutzen. Prento da zenten gara, ia, ia, si handria pasatel izen barro, agizan hau dut metxeta. Si, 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 pasa, pasa. Torzen handi azko egin. Tengo marido, no sé qué. No, por mi parte sí es alguien. Sentirme agarrado. Pero no hay consulta. André Negaras hasta última hecha. Bueno. Una hecha, zarroja y detente. Yo salté un hotel, yo te alabé. No. Hasta ahora llegué el día. No va a que engorrosita y tumbas, pásame. ¿Y si no sale mañana? Tiempo donde sin el nuevo gano bastante, porque quería meter su andar. Ego toa digante, dugu paneo. 31 egun egin. Urtegunak alkala zamor, eta horrek. Ixi, orduko zaso egin bai. Alkala egin zen, esatzu. Dena alkala egin ez? Parte. Dike, eguk egin zen, alkala egin zen marez. Zeko ardixe, ze afusiliamentu. Afusiliamentu be bai, eh? Alkala egin zen? Bai. Andaskutak izan zua.
Bai, nik gordezetan anina, balakabaz dojenaretan. Ni, ni zientote gero bardez egitekutzen. Martxai, grupu, grupu, grupu. Bai, bau txumez. Zemat Andrasko tortza zanara. Ba, izuna ikusta, bizitxe, zeitxe, eta. Iru nero bat atrasti da pien. Pientxe, bizpera nire. Horantxe, ilutze bat den, ilutze bat den, ilutze bat den. Rapaldexe, zerte arretxu handa gero zan. Prisinoko ofiziala torre zen, zera. Da nik kago nintzen orduan. Da, zer, deitxu zen zentera kago, eta, eta, eta. Leu soldan obretako, zuzten. Da, egiteko puerta principala. Unitzen, da, presentantzen, da, abade txatxar bat. Gau zen, eta, aki ez da, no se hauta ondante txekre bat, no sabe ondante txekre bat. Mire, uste, jo ez da kasa non, uste, nuke, ino lo konuzko. Da. Pasa allí. Pasa, no va. Era una cosa. Iru, negarrez, malko ekin papara lusioza. Da, la guarana, narrozko, untxin guztu, narrozko jakiaz, bigotie, da puru erta. Coño, sozen, que has traído pa cuidar a vosotros, sozen. Ah, no se llama, no va aquí. ¿Sabes? ¿Qué es, Sánchez? Estás muy acelerado, Sánchez. Tú sí has sido un valiente, pero si tienes que morir mañana, mañana a la mañana... Bueno, ikusko gogo, abisio. Esate ben, jandean nahi dagoen beste mututzela. Andrasko iez, beste nahi dagoen beste. Hakeuken karatera, eta hakeuken fuzeraz, hak botelik ama koniak eran dago, bizena. Bizena, hozien zain dugu zan. Ia zelak urte zehiritzen dagoen, puru erdan. Horrime, automobiliare, kapo santule. Akuken balo iz, ertzuk inago ditetan, abera. Abera, zertzuk indezitzen. Beste hiripe, urri guztien iben, da txarren, txarren, txarren egin ben, oazo guen biara dazate ben hori, itxiko hoi, ben militarra egitzen. Bai, gure kantera, gure indenpura, Palentziako gozan, horrek. Falangisto. Ma tarifes de franco zatutzen. Neri behar bat, nontxe zuhurtu zuten, listan, kabin zota honiztie, imaginarizi, kuadrie, guardizi, kristute, ina hua nomoroa fuzitako. Haurla, etxe. Eze egin ezin guntze, sargentu, Elias Fernandez matute, riogaku, deun jasko tontu egu zen. Katalan, Tozen Katalana pala da, aprile duen nideren diduloa. Triketa, traketa, notarri, ahi duzik edibiltzen da. Esan duzen, sargento, esan duzago, abezin nombra zotra, arrelateko mokeraz. Da, pixean, usi, gomezen da, nizu, zora egin bie, da, ane bine, egin dira, teori. Alako bat, etorri gata bat, intxor pozaz. Ane, tu, a kete pasa? Esto, esto, pasa, egin, no, boi jo, susten. Cuando tengas dinero, me lo pagas. Vale, Sánchez. Y aquí chacorren de vez. Chacorren de vez, ¿eh? Amaré un imate paste, ¿eh? Páete un horro. Páense. Chacorren de vez. Artúa. Urru hartzen, urru hartute, unitzen. Ya tienes bien pagado. Arregui. Harekare personalik izale uki bezik. Hara dizi, nitzi honu arroi honu zonda zuhurtak den. Eitzetik gara, diru ez, kobrauna honu batean. Hane hon Salamanka gogatzuk eta abren egunat, zipegizik binti ez duzuna. Da, arrasi egun da komida honu batean. Ja, te has portau bien zeusten da. Tu has portau mejor zen zen, komigo. Zen zen da. Baina zen, bizun emarko gero. Espera la ostra. Bai. Piojo? Bai. Piojo nire, burgozo, kuatara guntzen nire, aurri moru guntzen nire. Amazara ba, negu guen, horre egin tira, gomio guen nire. Baina baina motxe partu dira, zerapetan nire. Bizean gozien bai, mili egin gain baru. Xakurren duz gain, baina pinera, terri dikire egitzuna. Eta hori zen, bilo bat arbatat, josien duzio hori zen. Zerabuen, diez mila esto zen. No te da vergüenza, ¿qué? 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 ¿Tú no tienes lo que es? ¿No? ¿Yo? Yo pensé lo que es ya, ¿verdad? Ha sentido eso, ahora hay algo que se va a ir.
Un bate al pie, caballo gato atzera da. Ah. Guarda caballo, zan número 3a. Bai. Agat zan atzi, eh? Eta hor duzuk fusile dute zan. Fusile dut, eh? Mosko, mosko. Mosko toie. Korreak ito hartan egun zuen, baina. Guke, ibilti asko. Guke, zema de ibili zene. Katalunia da nien, caballo, jete, jade tanki. Katalunia gitzen, abasan gund. Da, frente ara, zazen, mu, koko, kola gandu zela, kamisean zuen da, telu dik, frente ara hon, Katalunia. Baina, oa, erixi peleaik, ezken du, nukusun egin nahan, nukusun zen. Nun zika, albor, albor, di pasau, o, ingitzen hori. Frente pezet zanin, da, taka gero bazan, kabaik gero zantzea da botezin, numero 3 zagatzen. Bai, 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 bai. Kombatea, pie izan izan. Bai, saulie, bai, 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 saulie, zan. Bai, eskulegu te guztiko, eh? Italiano gure, bai, italiano gure, bai, Guadalajara, joi duzio zara, no, mozun horre pasadina duzio. Bai, nike, jolta, hemen guiko egun, bai, baina, nike, gerdan pena ikuran lagun izan, kontzeko niko, gure barku egun. Hori, bai. Aixasi, aixasi, bai, buzos, doio arti, lautik, gehu bizo guntzen dut. Eta nek bera guztietxe bera zizten duen? Bai. Bai, eh? Da, gero behi barra, eskontza behi barra intzala. Bai, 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 bai. Bueno, ay, ene. Ardak ez ja zer hori. Bai, boni, boni etzia la goikon. Goikon, goikon. Parte da lugu, parte da lugu. Bai, besti beku za. Ero. Ez ez nahi ari asto pilo bate. Malkatie, bai. Hori gotu gara luzorra bizimu za. Bai, bai. Da, ikizte zara. Aitzeu izan ebe. Si anda yo hice una nuestra esta política no que rabedo mata este asunto. Claro, yo no un chico que dice. Martín ya un de paeta con eso. Martín ya un de paeta da. La pisti de yo da vista de San Juan. Que no es esto. Ya pae se ha acabado el pueblo. Y que este zarato va a ver y se me llena. Aquí me sana va entre otro para entre otro una investigación por ayuda. Kulio barri gugu. Arregan egiteke, zertu, errakak urtzen egin, semiaie, zartzen, kulio barri ne, odole gara zetxu eta ihue pekatu. Ihue barri. Hau gaitxik ez, moni gaitxik. Hori libur dugu pintzen dago. Andri, hiru familia zeta duar, nizeta jota, ba, bai. Honek arek liburu, horre torre zinko asurtek, nikintzun dugu, nikus, neuk ikusi ez. Guzen ahintamenture, de ekiuen hori komunisten ara puntu dute. Eta komunisti izango zen? Bero ez da pentsetan, ez da pentsetan, ez da gizta. Haxe topo gula, guzta guztu dute, gero handi lasterin jai. Gero, irun artin biztu egakadea horre. Errezen, irun artin biztu egakadea zatebe. Da, irutaik bat, atetiz hartu geherrien, mazparran gora urten, da, mentalti sartzen. Ez, ez, usartzen. Mazparan gora urten, da, mentalti sartzen. Iken ibili. Zetio amez. Ikizte beku, beste, arregi mainizi. Zan, ha, eskundu zan, kutzu harreko zen mataz. Lutxaz. Ia ben txiltzen, itzin garepe. Nik zetan, nire, baina lutxaz ikusi da, nik baten nire guzio bina. Haiti hon, haiti ba, ez nire. Horre, Santini, hortek asuntu harrela bizan arazun guztela besta. Ba, kagua, ez. Gero zera etortzena, gero kagua etortzen, ez eskuadra bat dut. Da, hain du izten, zozaren dut. De, ez, hori zer dut. Ba, pez, da, ene lojo, bla, ligatza, da. Txopera Madrein egunan, parte mota hoien, sargento gura da kuadrado zen. Ordu semana hona, Sikua hodi errau, eta txarra hodi berenu baino, horre Madrein horre zautzen, txopar batzen, sabes que vas a hacer? Azten hilo kumpatu, hilo desparte. Eta ez da, ez da, nomu parte, parte un balto, un borotan. Gero esan pasau, hilibet edo bi altu lezingo zin, egin hau kabo, lehu, hiluntzin, gero ba, zera, Apalez ez zertu guen bat dormitu hor zure, hagin zizion, tentetan guntzen edo. Mira,
pégame ahora, te pongo la cara y me pégame, Sánchez, ahora. Si tienes cojones, pégame ahora. Si los que no has tenido nunca, ahora me pégame. Se cruzan vergüenza y llegas. No mames ni el panche, Da, catalana, pues, catalana. Ni dimensión, catalana aquí. Naparra aquí. Naparra para esto, puramente un desert, naparra aquí. Aragones aquí, mujer. Y un dice. Pero, un dice, Valencia, cuquín. Falagista que, Valencia, que usan sas pisorci, falagista. Hay segunda que, ni no me busca su pasita, que se le dice. Ahora que afusillamente lo que estoy en Chesquete y Guillén. Ahora que están aquí chimes, que son afusillantes, me topa usted en el porantazo. Asturiano, guay. Esto te usó así, muy bruto ahí, satarán. Ahora te mal de señor y te me cago en mi madre. Yo te digo, coño, todos somos esos, de hijos de madres. Madre, ¿qué culpa tengo? Ella me ha traído y estoy pasando mal. Da, me cago en esto. Pero la madre no tiene culpa. Ella me ha traído y estoy pasando mal. Afusiliante bito, por eso, afusiliante bito, ya está tan sin. Va a ir ya en lengua, checoslovaco, hasta yugoslovaco, salta. Y cari ven, luego falan este. Es como tu cara estuvieron da. Y recién da. Y recién, tan así se han incorporado. Y van, y todos se veían de hoy, van vuelta. Es que solo te vio al yo, salen y se dice. Artu venero, fusilian puntías. Si se te sos, te sos de olivo, te sos de olivo, te vera. Oye, ¿eh? Va. Y una banda, ¿eh? Candesa, orduko. Marcha de baten, dane, a tu sotero si son da. An oficial ikus naman, dane tiro, an o den burun azkenin, Azkenin gomu zara gondi, zapertan gante jona gondi bizi gero. Tira ba. Lehenko gosa, lehenko gose, pasaron. Ah, gositzela, ez da? Ni soldatzen gomari gana, jakin sekulo behar. Soldatzen burgo segan gana lehenko. Da solun egin zan txigarra zareko nontzuan. Lentegian tamain ingo barriko eskorreu gana. Zena baina, zena baina, eta ontsi gutxi arra dut jo zen, azken zen moten asko agateko, zoldotzen zekos nahan ikusenik, zoldotzen jaten genuen egin zelan gehiagena, lentegi egar bantzun. Eta rosa. Eta rosa, margien erakotxi hori, hori zuetxe, gero handi edegetxe, gero baltza. Alkarra zen egola, esate ben, kuando era Franco, komiamos pan blanco, ahora que es caudillo, komemos amarillo. Ez zuzen, eh? Habe, jateko, txakurre pesteik. Baina, horzen zine, ulatxure horra, gereketza ondola hori, gizaburue hori. Baina, egute dugun nekarte. Eta, zorru eko horretzen zen ari, eh? Berro, ikilio dagoz, ba, toketan nara, kilio gendute, ba, ota marroz, da hona zea. Ba, ez azote entrega, entrega, ingarra, entrega, biztizan, ez azote. Uix, mai, mai. Elxak, elxak, ikusten, ben, elxak, gaurne, Carmengo gude bilgiz zuen, eskin hemen batzen, gaxi eta hartu eta ingiara batzen. Hena, kerretu eta. Erixi ikusi nago nahi, santu geze hon da baltza hau ikitza baino e. Bihar nekusi nago nahi, iguela da barrun, gabalia zion da, gabalio pekotzak eta barrun. Ez nite, hena nago nagozi. Mene, Andaluzi parti bai. Horretan ibiltiago, kapitamat Esteban izena bana, olako txepelea baten, espataz dependetan, salbanteiko e. Hori Cruz de San Fernando, ko Cruz de la Odea di hoi euken arek. Ba. Ai, beti bartu hil joan. Da, azte behi gu esan du, eta santixea egune, eta horbako txegu bat zuzai bi joan, biztan, biztan eta bukin. Horran poran, eta ikue, beste bat ikusunan, burugosko espeloien. Habe, legiona ez zuze. Da, legiona ez zuze, hanki faltaban. Itxuri ofiziala zen, zein teninti zen, Andraskoaz, ez da jandria, lakizona, lagunea, zer zingo zen, da, hak itxuri saludei bale egun baina gero, urrungo pasada nire, kasi bestu nire, saludu zen horrein, eta aten zine imun horrek, teninti horrek, da, berren aurrein hain beste gire, zerten, urrurrat izken du, baina ikusi gondi meti izan txan, da, hain beste hau zizun, hain beste hau zizun, da, bera gatu zen, berak eta hau ze, Eta legin nahezu horrek, hankabak horret.
data, erakutsi da. Nobisi de Andrea abun de teninti saldu ta gero bera triki traka triki traka triki traka. Bakke diskusu entzu deme. Onta kontra berte me derane. Serane tia norin diskusu ibanie. Urte barrio no gauza rara urtean tentetik azkeneko zera gauza rara urte barri. Diskusu iban. Guerra es saben, aunque cuesta sangre, la guerra es nuestra. La discusión. Ay, ya tenía arriba en Ordumbe. Ni busques el 14 de julio. Cursiñe del 37. Vaya, de hecho, quinchue. Quinchue. Sé que tres horas, pero un bilbora. La soldado, un bilbora. Un bilbora. Pero han dicho que ni un bate de bichén. De hecho, pero como ya la. Pero ahora como ya tiene. Bu destinioa, preparatu egon gara. Sargentu zaga bezot, eru mundu zenagu, burgoza. Kabalierizia, Espainia numero 5 de kabalierizia. Egozi, gu nik zabez. Zabez. Nik gu eta pon duna mantik, ez horrezi, nik gu eta pon duna. Zorrezi. Uai, zabez. Nik e, zera, labandore nire ditot zana. Bai, e? Bai, nahi da honoide. Bastante xarxa marra zan, nik itin zana. Garbitzie, erri bat, egiteko batuan, edo hiru txakurrundi. Garri dituen da, batene, eta turu zine, hasi nintzen figetan da, zorxe gerdi bizti bizi egon nioik. Udren gutu zain zan zen, jabori gizkaztetako, honi gaiti. Baina, uri irakinetan, uri irakinetan sartu da egiko. Horre bizi datu zela zata. Handi gaur ekartu ez zuzat. Ahora ni el chesicho es santo. Ah, ah. Entonces, ¿tienes un chino ahora qué? ¿O pensé pues? No, pero al calanas ni hay visto otro más. 39 años, me dicen que arriba han de quitar 43 artículos, ¿eh? Dan al calanas, pero no, ni. Ah, no, sí, que van de santa suerte, que los tengo. Los tengo, me parece con su alento, ¿eh? Vale. O lo che va al centro de Andías, ¿va? Vale. Los tengo. Ah, no, ahora ni el sin sasoía. No, a chaldi muy mal. Hortxe biltzen. Iluntzen batean bat, alkarra zen, alakarron, harrileko da olukun, bixi gonean, da. Bixi gonean bestan orduan zin guntzen, da. Zerizti nio gizuna lan, da. Zerizti nio gara zialan torle egun horra bat zazuntako. Guntzen barro eta, nio harrileko, handegun, da. Hande gero txak kotxie, da. Zerizti nio nantrie, da txotara handez eta andrasko bat, da. Ezik Kristo garen, da. Agarra, sartu zin. Hagin itzen da barrotia. Kortakati zabali duken, atzien, da kortakatiana, da aurruko partin, berakortan ez egon da. Aurruko partin gurtu nagoen da. Irure da, irure laguen lagunan atesien egon zonta. Hoiz erestin otorri da dene. Zerusten, urrupiño gabiltze. Urrupiño hilge, zautzen, zipa. Txakurrega behar nahuri. Behar nahu txakurrega. Gero horti gulta gazzein ema, zarri guti gina, eskolabe. Eskolabe, zoz trago bat giren dunde. Gero bat telebizio, mi telebizio biti eban da, ez dikin amare minutu ez, bos minutu ez, lo. I, telebizio eta gara pini, oge, elo egitikunde. Nina, alo. Akarti neu lehintuena. Baie, eh? Erak ez zuzen da. Da, epintzen zuzen letra bat zuzen zen, esatzen zuzen Andriai, aldauen guztizien, humiei eskolei moteko. Ni eskoli moteko alda egun bestien, beste moteko. Hoi lehi dut zen egin kartiai. Baina, horren zen, aienta gondi gonsan barruzi, baina argitxua zen naba. Ameriketan, mehibiltzeak dut. Gitxua zen hori baina. Txartu ikusi ezin. Ikusi ezin. Ikusi ezin egin bat behar dindo. Baina gizunea, kehera gata bilte, eta handi lektorrein, gohaso hori bilte, ez da aienta gondi gondi. Komunistena. Zerine, paderina puntote gula, komuniste gula puntote dut egin. Santako nire guni edo, kede un paso al frente. Noke, nara biztan dara, nara biztan zera, un paso al frente, bera tiru gota moteko gabaz gonda. Gero, hande gero txuat horro gabadi, gazoskun, ya saben, que mañana va a empezar ofensiva y soldado no debe tener miedo. Porque todo soldado que se muere en frente va directamente al cielo. De vera plana mayor razera, abadizada.
Kuse, seru kali gutu kau aje, seru mainnya siapa cium dia pe? Siapa?